nik uste dugu alaxe dela, bai? Berariaz, bere hezkuntza proiektua, bai, komunitatearen eta identitatearen oinarrian ipintzen duelako, familia eta ikastolan arteko, bai, elkarlana sustatuz. Gainera, hezkuntza proiektu hori sendo eta berritzailea da, bai, eta horrek egiten du ikastola berezi. Nolabait bere marko orokor batetik abiatuta, bai, pertsonak hezte aldera, pertsona kritikoak, autonomoak, erabakitzaileak eta seguruak, bai, hezte horretan, etorkizunean izan ditzazketen erronkei aurre egiteko eta errealitatei eraldatzeko bide eman dezaten. Ikastolak begirada komun bat mantentzen du. Haurrezkuntzatik, batxilergoraino, edo lanbide heziketaraino. Etapen arteko koordinazioa bermatuz. Izate eta egiteko horretan, oinarri nagusiak, Euskal Kurrikulumen garapena eta berrikuntza pedagogikoa, Amaiak zuk aipatu duzun moduan. Eta horretan, horrek dira gure oinarri nagusiak. Berriz, hezkuntza marko orokorra ez da bakarrik ikasleentzat, baizik eta fokoa familian, pertsona guztientzat dago, eta fokoa familian jartzen du baita ere. Elkarlanean eraiki egin behar dugula. Eta ikaskuntza prozesu osoan zehar, elkarlan hori bermatu egin behar dugulako, sortu egin behar dugu gizartean eragin positiboa izateko. Orokorrean, nik uste dut ikastoletan ikaslearen garapen evolutiboari egokitzen zaion hezkuntza eskaintza oso eta koherente bat egiten dela. Era beren helburu garbi batekin, eta helburua bada garapen integral bat sustatzea, ez? Ongizate fisiko emozional horren oreka bat izatea eta alde neurrian ere erritmo ezberdin horietara egokitzea. Nik uste dut, bere hortan ere, autonomia sustatzen dela eta ikasteko era aktibo batzuk ere eskaintzen direla bertan. Etapen arteko lotura ikastolen hezkuntza proiektuaren ardatz nagusietako bat da. Etapa bakoitza jarraipen bezala diseinatzen da, aurrekoaren jarraipen bezala ikasleen nahiak eta beharrak aztertuz eta koordinazioa bermatuz. Eta guzti horietan metodologia berritzaileak aplikatzen ditugu. Hori da, nik uste dut, etapa bakoitzak bestearen sostengu egiten du, eta era horretan gertatzen dena da, edo gertatzen nahiko genukena behintzat bada, ez? Pertsona horren garapen natural, bai, eta aberats bat izatea. Erronketako bat bada, aniztasunari erantzuteko gaitasun horrekin lotua dagona, eta nik uste bestea badala ikaskuntza prozesu horiek nolabaiteko motibatzaileak eta esanguratsuak izatearen, bai, nolabaiteko erronka. Gaur egungo gure ikasleak, bai, badute, bai, gaitasun ezberdinak, interes ezberdinak, erritmo ezberdinak, baita ingurune sozial oso desberdinetakoak badira, eta guzti horrek egin behar digu nolabaiteko metodologia integratzaileak, bai, eta malguak erabiltzea. Era beren, ikusten dugu baita ere, bai, motivazioa, bai, sustatzeko ere, nolabaiteko baliabideak erakargarri eta esanguratsuak egin behar ditugula, ikasleak berak, naiz haur eta gazteak, bere ikasketa prozesu horren protagonista sentitu daitezen. Guzti horreri gehitu behar diogu kompetentzien garapena. Ikasleak gai izan behar dira, egoera, arazo, erronka bateri konponbidea emateko, taldean aritzeko, kritikoki pentsatzeko eta gizartean eragin positiboan jarduteko. Nola egin behar dugu guzti hori? Ikasleak ekintzara begira jarri behar ditu derrigorrez. Hortik aparte, ez dugu ahaztu behar, euskararen erronka daukagu guretzako, ez? Euskaraz ikasi baino, euskaraz bizi nahi dugu gela barruan, eta nik esango nuke, gela kanpoan ezinbestean. Orduan, nola egin behar dugu, nahiko lan daukagu, ez da, Amaia, horreri dana aurre egiteko, eta baditugu proiektu batzuk martzan, arikala, hizkuntzen trataera integrala, eta horrekin tinko jarraitu behar dugu, baina bide berriak jorratu beharko ditugu oneri eusteko.